Neke susten du bere sorterria sustraiakan dituenak. Neke susten du bere lurra zuaitzak ez bada baildu eta oletan. Ez du niniak begia. Eskudaketan jolasten ginela akordatzen naiz. Bat, bi, hiru, lau. Orduan ez genekien gero bizitza osoa horrexetan eskutatzen eman beharko genuela. Nork esan behar zigun guri, izuen gordelekuetan barrena ibili beharko genuela norarik gabe goizero jaikitzean. Nork esan behar zigun jolas simple hura, gero etzela izango simple, etzela izango jolas. Nork esan behar zigun. Ia, karri zu eskumako eskuen. Onu txatxu hau. Tranquil, ez bihurtu. Zaitut jangota. Ontsa ikusiko zure bizi moduen. Zai da zangotut. Erreixak ondo markaute deko zuz, eh? Baina, ez dakipa. Txate bape guztetan hau niri. Zenbe, orzabiz, tiro hartien. Zeleko minekin. Zorixonak danak laburre. Lagun epe, askotasko, hile deko zuz. Zos, beti zauz buruz bera, triste eta goi bel. Zerrein etozu baina, inbeste sufrimentu ere itxeko. Berez mutil hona zara, eh? Apurtxu eta alperra hori bai, baina mutil zintzu eta zentzu dune. Gainera jentiek, maitxe zaitxu. Baina larregi sufridu dikozu. Zende, sakoneko arrazoiren badukezu hor barru-barruen nunun, baina zinik igerriztinan. Gobernu ebe, bere inderdanekin dato, zeure kontra. Pulsak, olizixak, bankeruek, danak zeuratzeti daliz. Ta, nungo tarra zara ba? Zara ba Euskaldun izango? Bueno, Euskaldun izen da ez tarritzeko ez urtezkaz azuzizpia. Euskaldun izeti, baltza edo Zahara reizeti lako da. Neuken nahi egon zure gonku emotel. Zende bat eti bestera bilibiko zua eratagunan deskantza guen barik. Atzerat eurek. Baina, argi bili, kontuz. Egun ematen harrapetan izaitxu, akabo gintzatu. Arrazoi zeukan sorginak. Lasterra hasi zen gure mundua uzoratzen. Berandu baino lehen, lagun bat hiltzen ikusi genuen, begiak zabal-zabalik, bizitza begiratzen jarraitu nahi bailuen. Ezagutu genuen klandestinitatea. Ikasi genuen, mundu aldatzeko ez dela nahikoa poema eder bat. Eta bitartean, ateak isten zitzaizkigun etengabe kanpotik. Ariketa arnasa ere, eskutuan hartzera kondenatuak izan ginen arte. Itua sentitzen naiz Iñaki. Funtzionarioa beti dauzkagu zelatan, gaur ere bazterretik jarraitu didate komunera, eta atzetik etorri zaizkit patioan ere. Arrazoi daukazu, Joseba. Nazkagarria da. Ni ere horrela sentitzen naiz. Lo ere ezin dut lasai egin. Hau ez da bizitza, Iñaki. Hau ez da bizitza. Ez dago haiengandik alde egiterik ez patioan, ez komunean, ez biziten kabinan, ez da zazpigarren loan ere. Ezkerrak oraindik gure oasi txikia daukagun. Euskara da gure territorio libre bakarra. Joseba Sarrionaindia, a la celda de castigo. Thank you.
presoa zelda bazterrean, akarrik mintzatzen bezala. Baina ez, armiarma bati galdetzen dio, noiz arte. Armiarma, berehala, zintzilikatu eta aria luzatzen, jaisten da. Eta, badirudi, ari luze hori dela, armiarmaren erantzuna. Hala ere, ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik, denik eta bizitza bakarra bizi dutelako. Eta denbora, idigorrien gurdi hori aurrera doan legez, aurrera joan beharko baukere. Nola egiten duen aurrera txori tirokatu batek, edo nola egiten duen aurrera soldadu hil baten amak. Goizean jaso dugutuna Michel Iriart soldatuaren amak, semeak kasernatik izkiriatua. Gerla maniobratan ari gara, geure etxaiena ere geuk egiten dugu, eta badirudi ez dugula egu berriotan etxera joaterik ukanen. Bidali ezadazuz gaztainak, mosuak Michel. Ama, malkoak xukatu, bigarren papera amantalpean gorde, eta kalera doa, semearen gutuna, auzokoei irakurtzera, eta gaztainak erostera. Baina dena ez da heriotza, lantzean behin, bizitza heltzen da, eta zure begiak ditu. Eta orduan, begiak itxi eta gereziak jaten ikusten zaitut, neure ondoan. Amodio poemarik xamurrena izkiriatu nahi nizuke, poeta erromantikoen xalotasun eta erru gabeziarekin. Zure zangoak luze-luzeak balira, eta ene zangoak zureak lain luzeak. Maipean luzatuko genituzke zangoak, zangalatra batzera jolasteko. Ene atzamarrek zure larrua ukitu ezkero, pospolu antzera izekiko lirateke. Mundua arrisku larrian jarriko genuke, gure besarka adagatik ikaratzen, ez dakit zenbat Richter eskalan. Erdu arresia haien belarrak lez eskalatuz, erdu untziaren kubertara jausten den olatuaren gizan, erdu eremu lehorra ondatzera datorren ekaitza bezala, erdu eta bihur ditzagun hitzak jaragia. Soldagaitzatela bat bestearen kontra. Horrelako poema gogotsu bat eginen nizuke, baina zela burra den lirikarena, leioa zabaltzean, gela honetara zure ordez, errealitatea sartzen zait, bere altzairuzko atzaparrekin, horroaka. Alperrik da. Batzu sorlekutik urrin hiltzen dira derrigorrez. Ataut batzuk zehasketatik urruti behar dira jarri. Gu ezkara igorretan hilgo, areatzan eroriko gara, gerlan jaurtiriko gezialez. Selba nobiratuko gaituzte, lehen guzu eta lagunen gutunez estalirik. Haizeak gure errautsak eramanen ditu, beste hizkuntzaz, mintzo diren Espainetaraino. Gure aitaren etxeak, zutik iraunetan, gu gabe.
etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko kearen antzera. Lehun igotzen, Martin Laralde ez da sekula itzuli, baina itzuli balitz. Arantzak barrurantza itzuliak, lituzken sagarroialde. Itzuli izan balitze, gaur igandea da. Larre berdeak etxe zuritelak gorriak, jendarme autoa bidean, bai ondizet panopetik. Jendea familia erretratuetan bezala,